bitartekaritza zerbitzua aurkeztuko dugu eta horretarako gurekin Virginia eta Kepa dauzkagu. Elkarrizketarekin hasteko azaldu guzti zertan datza Bidasoako bitartekaritza zerbitzua. Bitartekaritza zerbitzua Bidasoaldean ipini genuen eta ikaslanetik eskaini izan zerbitzua ikusita, hemen behartasuna badauzela, jende asko dagoela, bigarren mailako titulu gabe eta aukera ematen du ikasbitartekaritzan bitartez, aholkuak ematea formakuntza gehiago egiteko eta titulazioa lortzeko, gero laneratzeko. Orduan, hortik hasi ginen, apur bat, ideia horrekin hasi ginen, zerbitzu hori zegoen hemen eta horrekin egin gendun aurrera. Nahiko zerbitzu zabala da, ezakizten zu horretan, pandemiaren ostean kontsulten kopuruak gora egin duela nabariko bote duzuen. Bai, azken finean pandemiaren ondorioz, badago jende asko langabezian dagoela orain. Eta gure zerbitzuarekin, aholkularitzarekin eta orientazio zerbitzuarekin, ikastaro berriak edo gure zonaldean dagoen oferta jakitze dute. Eta ez dakizte profilietako jendea hurbildu hori den zuen gana? Super desberdin. Bai, betu, gutxi gora bera, hemen 12% da langabezian dagoen jende gopurua, ezta? Eta hori 9.000 pertsona gutxi gora bera da, eta 3.800 pertsona horretan lehen hitz egin duten moduan, da titulazio, bigarren mailako titulazio gabe dagoena, ez? Eta orduan, etorri berriak ere asko etortzen dira informazio hori eskatzera, eta ez bakarrik lanerako begira, ez bakarrik langabezien dagoen entzat, ez? Lanean dagoen entzatete gaitasunak nahi ditu profesional arloan aurrera egin eta behar bada postutxo batzuk gorutze egin. Kurrikula handitu eta hori. Eta hori kurrikula handitzeko ere, aholkuak ere ematen dira eta titulazioak azken finean hemen ikastaroak eta bai Plaiaundin eta bai Bidasoan ematen diren ikastaroak esan daigun 200 ikastarotik gora direla igual urtean ematen direnak, ez? Eta orduan 2 hilabetero igual daukagu 30 ikastaro diferente, ez? Horrek ematen du aukera zabala, hasi administrazio arlotik, informatikatik, osasunatik, gizarteratzetik, eta gero arlo teknologiako gehiago, elektrizitatea, mekanika arloa, mantenimendu arloa, aukera paregabea dago Bidasoaldean mailaz gora egiteko eta aukera paregabea gero hori lan bihurtzeko. Zentzu horretan imaginatzen dut galderak beti nahiko ohikoak izango direla edo bastante errepikatuko direla, ez? Ez, kontsulta super desberdinak daude, lanbide heziketara sartzeko bideen asuntoa, alde batetatik eta beste batzuk ikastaro zehatz baten datak edo zer behar dute sartzeko, kontsultak dira super desberdinak, labera. Bai, eta batzuk esaten, nik utzi nuen ikasteari hainbeste denbora eta orain zer egin dezaket, nola aprobetxatu dezaket, zer egin dezaket hori aurrera eramateko eta lehenengo behar duzu sarbide froga edo lehenengo ikastaro honen bitartez edo lehenengo bazuk profesionaltasun agiria lortu aldozu lan esperientzia gaitik eta orduan hori nola egin behar dut eta horretarako Virginia laguntza paregabea da. Imaginatzen dut ere, azken urteetan, hezkuntzaren arloan nahiko mugatuta zegoela, ez? Bidea nahiko markatuta zegoela, baina azken aldian badirudi lanbide heziketaren bidea azten ari dela, jendeak gehiago eskatzen duela, ez? Bai, lanbide heziketak gora egin dago azkenengo urteetan, bai ikasle kopuru arloan, adibidez ikaslan Gipuzkoan dauko 10.400 ikasle gutxi gora bera. Eta iaz baino 300-400 ikasle gehiago daukagu. Gora doa, aurre ikusten da, gora joango dela, ze azken finean irteera moduan dago ja planteatuta lanbide heziketa. Eskaintzan ere zabaldu eginda, sartzeko bebai, sarbide frogan bidez edo erdi mailatik goi mailara pasatzeko aukerak zabaldu egin dira, zuzenien pasatzen da, eta ez hori bakarrik, lanbide heziketa bukatzen dutenak orain hemen, gero unibertsitatera sarrera ere zuzena daukate. Orduan, jendeak aukera moduan ikusten du lanbide heziketa.
Horitxe da, azken finean, sarbide asko daudez, lanbide heziketara sartzeko modu ezberdinak, ez? Horrek agian erakargarriago bihurtzen du. Bai, eta gainera lanbide heziketak daukena da zuzenean harremana alde laboralarekin, ez? Lantokiarekin eta praktikak egiten dira, edo duala eskaintzen da, edo bestela bai, arlo teorikoak begiratuta doiaz, garapen profesional horretara, ez? Pertsonala ere, gizarteratzea ere, behartzen edo zelan da jorratzen du, ez? Sartzea bai gizarteratzen mailan eta orduan jendeak erakargarri moduan ikusten dau lanbide heziketan. Hemen gainera Bidasoa eskualdean lanbide heziketarekin loturiko eskaintza nahiko zabala da, ezta? Bai, komentatu dugun moduan, hemen badaude 25 ziklo, bai, eta 10 familia diferente ordezkatzen dute. 9 ziklo dira erdi mailakoak, hau da, bigarren mailako titulua daukatenak, DBH edo ESO daukatenak, eta 16 dira goi mailakoak. Orduan, horrek suposatzen dau, urtero, 25 zikloa dira, bider 20 pertsona, 400, 500, 700 pertsonantzako lekua dagoela urtero, irteteko eta sartzeko lanbide heziketan, aukera paregabea. Noski, eta hortaz gain ere, imaginatzen dut jendeak zuen laguntza jasotzea eskertuko duela, ez? Azken finean, zerbitzuak eskaintzeaz gainera, zerbitzu hauek ezagutzeko aukera izatea eta aukera desberdinak planteatzea. Bai, superkonten ateratzen dira gehienak. Mai baina jartzen duzunean, irtenbide desberdinak edo bide desberdinak eta ez dakitenek horiek daudela. Ikusten dute zerbait egin dezaketela, eta orduan oso konten ateratzen dira bai. Eta zuekin hitzordu bat zehazteko zein lirateke aukeran dauden moduak? Telefonoa deituz 655 420 telefonora, eta hori da ikasdia soldako telefona eta zitartu. Eta bebai daukagu ikaslangipuzkoa.eusen, ikaslangipuzkoa.eusen web horrian daukagu orientazio eta bitartekaritza zerbitzua. Horren bitartez, ikusilike zerbitzuak zenbat noiz ematen dan, telefonoa, online bidez, email bidez, konsultak egitea, eta hortik jasotzen dugu bebai jendearen ekarpenak, eta danak esker handiz, eskertzen dute Virginiak egiten duen lana, eta bentsen pozik joaten dira. Gut titulua ez dutza bemungo, baina bidea ipintzen dutzau titulua lortzeko. Eta ordutegiari dagokionez, hemen Playa Handi Institutuan ze ordutegi? Astelehenetan 11:00-tik 6:00 arte, eta gero aste artetik ostiralera 8:00-tik 3:00 arte. Zuen kasuan ere, sare sozialak nahiko tresna lagungarria izango direla imaginatzen dut, ez nahiko aktibo zabiltzate, ikastaro edo informazio ezberdina zabaltzen, ezta? Bai, hasi ginen Twitterrekin, orain dela 2 edo 3 hilabete Facebooka egin genuen, jaio berriak gara más o menos Facebookan, baina eta han ikastaro pila bat egotzen ditugu, informazioa, datak, sarbide frogen datak ere, eta bai, informazio garrantzitsua. Konturatu ikasbitartekaritza zerbitzua, Bidasoaldea dela, eta zerbitzua nahiz eta Playa Handin emun, gizarte edo Bidasoaldeako herritar guzti ematen dara, eta Bidasoaldean dagoen eskaintza guztia daukela hemen zentralizatuta hori. Eta gero bai agentzia, garapen agentziarekin, mankomunitatearekin, lanbiderekin, eta danekin kolaboratzen da, eta elkarteekin ere, aurrera eramateko herritar guztiei aukera gehiago emateko. Eta elkarrizketarekin amaitzeko ezakin nola begiratzen duzuen etorkizunera, pandemiak egoera komplikatu edo desegonkortu duen aurren, oraindik formatzen jarraitzeko eta bideak ikusten alditu zuen. Beitu, gauza bat, azkenengo astean, egin du horrelako inkesta bat moduan, ikastaroak nola doazen, herri mailan, eta ikastaroa doaz, langabetuentzako ikastaroak atope daude, bete egiten dira. Gehiago die, langileentzako ikastaroa, langileak ziarten dauden ez dauden, lanian bada soina atope dauz ere, lanian ari direnak, eta guk esan nahi diegu, guk ikastaroa jarraitzen dugula emuten, oraindik, ikastaro guztiak ematen direla presentzialki, eta aukera badala mugitzeko ere.
Orain, gero eta gehiago ohituta goaz etxean egotera, baina honek zabaltzen du aukera mugitzeko eta isi hartzeko apur bat. Zer gertatzen da, pandemia honek apur bat jeitsi egin dauela erritmoa. Jendia nagitu egiten da gehiago, kostago egiten da gehiago ikastaro batera esartzia, baina esaten dut, jendia ikasteko aukera eta gogokin nabil. Bai, gainera, langabezian geratu bat den bazara, hori da oportunitate bat berri bat hartzea. Renovar su morir. Hemen daude aukerak pilo bat, gure zonaldean, galdetu, arazorik gabe. Etorri informazio bila eta Virginiak ondo atendiko ditzue. Primeran, mezu honekin galditzen gara, mila esker zuen zerbitzua azaltzagatik. Eskerrik asko, zuei.